Zarauzko 22. triatloia ospatu zen joan den larun batean. 500 triatletak izena emanda zuten eta itxarote zerrenda eta guzti du proba honek. Urte asko dira eta estatu mailan ospatzen den luzera honetako probarik nagusiena dela garbi erakusten du. Eguraldi goibela probaren hasieran hori ere beti ondo etortzen zaie triatletei, baina bero egingo zuen orduak aurrera joan ala. Emakumezkoak izan ziren Getariak hondartzatik lehendabizi irten zirenak 3:04 gutxitan eta ordu 4 beranduago 3 gizonezkoak. Hola irten da noski lehendabizi Zarauzko hondartzan, jendez gainezka zegoen Munuako inguruan, zarauztarra izan genuen lehendabizi uretatik irteten Ainhoa Murua, beharekin batera, korrika batean Monika Pellejero irten zen uretatik lehen transizioa aldaketa egitera. Miren Casado zarauztarra ere oso ondo ibili zen igeriketako saioan, 3. atera zen. Zarauztarrak beraz ondo prestatuta zaudela garbi ikusten zen, zeren gizonezkoetan lehendabizi gure hondartzan, Jon Unanue zarauztarra izan genuen. Uretatik irten eta bizkor asko ekin zion Jonek aldaketa egin eta txirrinda hartzeari, zeren berehala atzetik etorriko ziren favorito nagusiak. Hector eta Eneko Llanos berehala izan genituen Munoan txirrindak hartu eta probari ekiteko 82 km/h bizikletan egin behar bai zituzten. Bitartean, mantxo uretatik irteten joaten ziren beste triatleta guztiak. Munoan kokatuta dauden boxetetara joan behar zuten guztiak igeriketan erabilitako arropak kendu eta txirrindan egin beharreko ibilbideari ekiteko prestatu behar dute. Batzuk mantxoago bestea bizkorrago, baina denak ere helburu berdinarekin, ahalik eta denbora gutxien galtzea. Lasterketari dagokionek buruan gauzak argitzen hasi ziren. Horrela lehendabizi Zarautza itzultzen Ainhoa Murua izan genuen, abiada osoan pasatzen Zarauzko zaletuen aurretik. Gizonezkoetan, Eneko eta Hector Llanos anaia genituen buruan, lasterketari zegokionez. Emakumezkoetan aldaketa bat, uretatik 4. irten bazen ere, Martina Dogana italiarra dagoenekoz 2. postuan genuen, lehen itzuli honen amaieran. Arerio gogorra zuen beraz Ainhoak atzetik, Italiako txapeldun 3 aldiz atera da Martina distantzia luzeetan, eta erakutsi zuen indartzu zegoela gure errepidean. Zaletuen babesa une oro sentitu ahal izan zuten triatletak, herriko kaleetan jende asko bildu zen eta denak txalo eta animoak eman zizkieten guziei. Proba bitartean erabakitzen ari zen, txirrindako proba amaitzean berriro ere Hector eta Eneko Llanos aurretik genituen eta lasterka elkarrekin ateratzen ziren. 20 kilometro burutu eta helmugara heldu behar zuten. Dena den Mikel Elgezabal atzetik hurbil zeukaten 2 gasteiztarrak. Txirrindako saioa amaitzen lehen emakumea Ainhoa Murua izan zen. 2 ordu, 30 minutu eta 53 segundu behar izan zituen zarauztarrak ibilbide osoa egiteko. Ordurako, zarauztarrak 10 minutuko diferentzia ateratzen zion Martina Dogana italiarrari. Beraz, lasai irten zezakeen lasterka saiora, baina 20 kilometro dira eta oraindik ere edozer gerta zezakeen. Beraz, hasieratikan gogor ekin zion Ainhoak herriko kaleetan zehar burutu beharreko ibilbideari. Zaletuak asko maite dute Ainhoa eta zalantzarik gabe txalo eta animo gehien jaso zituen triatleta larunbateko proba honetan bera izan zen. Gainera beharrezkoa zen, atzetik italiarra zetorren eta hau distantzia luzeetan ohituagoa dago. Beraz, arriskutsua izan zezakeen azken 20 kilometroko oinezko ibilbidea. Txirrinda utzi eta banaka denak korrika egiteari ekin zioten, ikus dezakegun bezala Narroz Jauregiko lorategitik.
Probak aurrera jarraitzen zuen Eneko Llanos lider zen eta 3. postuan zetorren une horretan Mikel Elgezabal, baina Hektorren gandik gero eta hurbilago. Elgezabalek azken itzulia bikaina egin zuen eta Hektorri aurrea hartuko zion helmugan. Han, lehendabizikoa Eneko Llanos izan zen berriro ere Zarautzan garaile. Bere denbora 3 minutu eta 54 segundukoa izango zen. Helmugan noski pozik Eneko irabaztea ohituta dago, baina beti ematen du posa Zarauzko proba irabazteak. Bere denborak hauek izan ziren. Uretan 22 minutu eta 54 segundu. Txirrindan 2 ordu 9 minutu eta 24 segundu eta lasterka berriz ordu bete 11 minutu eta 52 segundu. Ondoren, helmugan Mikel Elgezabal izan genuen Ipar Kutxa auzokoa elkartekoa. Berak 3 ordu 55 minutu eta 14 segunduko denbora behar izan zuen ibilbidea burutzeko. 3. Hektor Llanos, Enekoren anaia. Irabazlearen gandik minutu eta 33 segundutara. Lehenengo zarauztarra 8. postuan zailkatu zen Jon Unanue. Berak 4 ordu 10 minutu eta 51 segundu behar izan zituen ibilbidea egiteko, irabazlearen gandik 16 minutu eta 51 segundutara. Nesketan azkenean sorpresarik ez, italiarrak zerbait jan bazion ere, irabazlea Ainhoa Murua izan zen 4 ordu 31 minutu eta 11 segundurekin. Zaletuen posa eta nekea bere aurpegian garbi ikusi genituen amaieran. Martina Dogana italiarra 6 minutu eta 38 segundu geroago sailkatu zen bigarren eta bere atzetik Ana Casares, hau 13 minutu eta 8 segundu beranduago. Proba bikaina beraz eta triatleta bakoitzak amaieran poza galanta izaten du. Amaitu, ondo bukatu eta zaletuen babes hori jaso zutelako proba guzian zehar. Azkenik, ohikoa den bezala sari banaketari ekin zitzaion eta hortxe dituzue 22. edizioko irabazle nagusiak. Denen gainetik, Ainhoa Murua zarauztarra eta Eneko Llanos gasteiztar zarauztarra. Ana eta Hektor, Martina eta Mikel, eta Eneko eta Ainhoa. Beraiekin, autoridadeak diren, Iñaki Ugarteburu jauna, eta Bikoitz Altua, eta Jon Urien, txalak txapelona buelta, noski baiet.